Duela 400 milioi urte, Bertiz itsasazpiko ordoki baten zati zen. Askoz geroago, lurraren barnetik sortutako sekulako indarrek gora eraman zuten eta itsasoaren gainetik atera zen. Urak, izotzak eta haizeak, milioika urteko lanaren ondoren bere azalera moldatu zuten gaur duen itxura eman arte. Honela hasten da Bertizko historia, 400 milioi urte. Guk ezin ulertuzko aldia, baina aztarnak egundaino utzi dituena. Aurre historiak bizirik segitzen du Bertizen. Landare eta animalia espezie anitz daude, ordutik bat ere evoluzionatu ez direnak. Naiz eta Bertizen trikuharriak eta giza aztarnak dauden aurre historiatik hasita, Bertizko jaurerriaren jabe ezagunak duela soilik 600 urtetik dakizkigu. Bertizko lehen zaindaria Iruritako gazteluaren espetxeburua izan zen, Pedro Miguel Bertiz. 1388an Carlos Hirugarrena nobleak mendietako merio izendatu zuen. Gero, 1421an, Bertizko Michelek Nafarroako erresumaren neutraltasuna lortu zuen Ingalaterra, Frantzia eta Borgoñaren aurrean, eta horregatik Carlos Hirugarrenak gaur ezagutzen dugun jaurerriko armarria eman zion. 16. mendearen erdialdera, Bertizko jaunak erregearentako babesten zituen Aztore eta Belatzabiak. Joan den mendean, Lursaila Besollako Markez jaunaren eskuetara pasatu zen. Geroago, Narbarteko bizilaguna zen Felipe Oteizak erosi zuen, eta honek guri saldu zigun 1898an, Dorotea Andrea nire emazteari eta neroni. Ni Pedro Ziga Mayo jauna naiz, eta lur honetako magiaz sorgindua eta maitemindua bizi izan nintzen. Horrexegatik deliberatu nuen Nafarroari uztea baldintza bat jarrita. Bere natura ezaugarriak ezin izanen ziren aldatu, eta horregatik jaurerria natura parkea da izan litzakeen zaindari hoberenak dituena, Nafarrak berak. Natura balio handiko leku batean zarete. 1984an Nafarroako lehen natura parkea izendatu zena. Baina gutxi balitz, Europar sare ekologiko baten baitan dago, Natura 2000 sarearen barnean, zainketa bereziko beste eremu batzuekin batera. Sare hau habitat zuzentarauak bermatua dago. Azken batean, animaliak eta landareak babesteko euren etxea ere babestu behar dugu. Basoak gordetzen eta ezkutatzen dituen altxorrak ugari dira, eta suerte pixka batekin ikusi, entzun edo usainduko ditugu, edo bere aztarnengatik sumatuko. Iritsitakoan ikusiko duzue lehen bizikoa, Nafarroan diren monumentu naturaletako bat. Zuhaitz hauxe duzue, Bertizko zedroa, 32 metroko luzera duena eta 5 baino gehiagoko perimetroa. Baina denak ez dira hain aixe ikusten. Aztorea, bisoi europarra, igaraba, suge gorbetadua, ezinezkoa da denak aipatzea. Hoberena da, zuek basoan sartzea eta altxorra zeuek aurkitzera animatzea. Sartu basoan, bertako magiaz gozatu, eta zorte hon abentura honetan. Kaixo, badakizuen hor naizen? Lamina bat naiz, edo behar bada ilusio bat besterik ez. Laminak uretako arima gara. Lurralde honetako eta beste askotako kondaire kontatzen dute, hile horiko emakumeak garela. Batzuetan, gorputz erdia, arrain baten itxurakoa, edo ate oinak ditugula. Abestu egiten dugula, edo sorgindu, eta zorte ona ematen ahal diogula, gure urrezko razia aurkitzen duenari. Beste garai batzuetan, leku guztietan bizikinen, baina gaur, badakizue ibaiak ez daudela sobera garbi. Bertiz bezalako leku gutxi daude,
Eta laminak, zein kasik gu bezain magikoak diren beste izaki batzuk, hementxe babesten gara. Lainoa bertizko protagonistetako bat da. Lainoak eta ezetasunak ibar hauek estaltzen dituzte. Hurbil dagoen Kantauri itsasoak temperaturak leundu egiten ditu urtean zehar, eta urez zamatutako haizeak bidaltzen ditu mendietan pausatuak gelditzen direnak. Eta orduan, hau besterik ezin da gertatu. Erreketan, urlasterrak jaisten dira bidasoarako bidean, lizar, zumar, sahatx eta altzadarrek sortutako galeriak babestuta. Tunel natural honi, galeria baso deitzen zaio. Inork ez zituen onera landatu. Kontua da, espezie bakoitza, ibaitik hurbilago edo urrunago errotzen dela, ezetasun nahiaren arabera. Ibai ertzeko basoa, animalia anitzen babesleku da. Eta behatzen ikasten badugu, haietako asko ikusiko ditugu. Batzuk beti ibaian bizi dira. Eta agiz txikiak baitira, zaila da haiek ikusten. Beste batzuk ere, naiz eta handiagoak diren, ez dira aise ikusten, arriskua sumatuta alde egiten dutelako. Baina denak ez dira beti ibaian egoten. Anfibioak bezalako espezieak daude, heldu egitean, basora joaten direnak. Urtero ugaltzeko, ibaira itzuliko badira ere. Edo izokina bezala, itsasora joaten dena, baina geroako, ibaira itzuliko dena arrautzak jartzera. Halaber, animalia asko dago basoan bizi, eta ibaira edatera edo jatera etortzen direnak. Orduan, aukera ederra dago ibai ertzean bere oinatzak ikusteko, eta suerte pixkatekin, nork utzi dituen ikusteko. Ibaietan eta ibai ertzeko basoetan bizi diren organismoek ekosistema bakarra osatzen dute, ibai ekosistema, eta bertan espezie guztiek elkarren beharra dute. Populazioak ugaldu edo gutxitu egiten dira, baina baldintza naturaletan oreka baten barnean mantentzen dira beti. Ura eta basoa, bizitzaren errito magikoaren lekuko eta eszenatoki. Jan? Ala jana izan. Udaberria da eta neguko eurien ondoren, bizitza suspertzeko prestatzen da. Basoaren barnean, lurtzoruan, azkar hazi behar da. Pago garaiek, laster aterako dituzte hosto berriak eta zerua estaliko. Beraz, eguzkizpiak apenas iritsiko dira lurtzoruraino. Eta dakizuen bezala, landare guztiek eguzkia behar dute hazteko. Basoa txorien kantuz betetzen da. Maitasun garaia da. Udaberriaren ondarrean, espezie anitzen kumeak sortzen hasten dira. Helduak, beren kumeak zaintzen ahalegintzen dira. Ieskorragoak eta isilagoak dira orduan, basoaren arriskuetatik babesteko. Ez dira nire beldur izaten, baina zuek nekez ikusiko dituzue. Honela, udan isiltasuna da nagusi. Emeak erakartzeko orkatzek eginiko horroek baizik ez dute ura urratzen. Bitartean, landareek beren lehen fruituak ematen dituzte, udazkenean heldu egonen direnak.
Udazkenean, suerte pixka batekin, urtean, agitzegun gutxitan baizik ikusten ez diren izaki magiko horietakoren bat ikusteko parada izanen dugu. Zizak dira hauek. Urte osoan zehar, lurtzoruaren azpian ezkutatzen dira. Eta udazkenean azalera ateratzen dira, esporak barreiatu zugaltzeko. Lurzorua basoaren alderik garrantzitsuenetakoa da. Hala lurraren azalean nola barnean, bizitza asko dago ezkutuan urte osoan zehar. Animalia askok lurtzoruan dituzte etxeak, eta beste asko lurrazpian bizi izaten dira beti. Hain txikiak direnez, normalean lupa edo mikroskopio bat behar dugu haiek ikusteko. Oso landare eta animalia txikiak dira, bizitzeko eguzki argiaren beharrik ez dutenak. Onjo baso handiak zein bakterio saldoak, zuhaitzetako sustraien artean eta lurrazaleko landareetan bizi direnak. Lurrazpian, ugaltzeko baldintzak ezin hobeak dira. Eta badira animaliak lurpeko laborantza lur handi baten moduan erabiltzen dutenak. Beren negutegi partikularra da. Baina animalia guztiak ez dira lurrazpian gelditzen, ez da denak hain txikiak izan ere. Satorrak edo zizareak bezalako animaliak badira, noizbeinka azalera ateratzen direnak, kumeak haztera edo elikatzera. Naiz eta udazkenean arriskutsua izan daiteken. Zuhaitzetatik, hosto ezkain, frutu helduak ere erortzen baitira. Pagatxak, zein ezkurrak kaso. Hauek, otxalizar, gorosti, agin eta gereziondoko baiekin batera, basoko animalia anitzen jana osatzen dute. Bildegiak betetzeko tenorea da. Negua ongi igarotze aldera. Neguan basoa leku misteriotsua da. Baina ongi ezagutzen ez bada bakarrik. Basoak lo badirudi ere, bizitzak aurrera jarraitzen du. Hostoak erori dira. Basoa biluzikta eta jan urri dago. Hegazti harrapariek hobeki begiztatzen dituzte harrapakinak. Egunak gero eta laburragoak dira. Negua gauaren erresuma da. Izaki enigmatikoen lurraldea. Ez ikaratu, urubia besterik ez da. Eta horiek sorgin baten begiak ezkara izutu behar. Ulertuko duzue, sorginak laminak bezalakoak dira, lurralde honetako kulturaren zati. Hau bezalako basoetan, hau bezalako gauetan, akelarreak ospatzen omen ziren. 17. mendean, inkisizioak eta agintariek emakume askoren kontra jo eta erretzeko agindu zituzen. Emakume haiek sendalariak baizik ez ziren, sendabelarren ahalmenak ongi ezagutzen zituztenak, sorgin gajoak. Maiz, pertsonak ezagutzen ez dutenaren beldur dira eta bortxaz erantzuten dute. Baita ere basoa eta animaliak gizakiaren beldur izaten dira. Arrazoi osoz gehienetan. Baina hemen, bertizko jaurerrian, gauzak ezberdin dira. Gizakiak bat etorri dira naturak une hau babesteko. Pedro Ziga jauna eta Dorotea bere andrea bertizera iritsi aurretik, basoan zalaparta handia zegoen. Ikazgileak, ehiztariak, basozainak, egurra mozten ontziolak. Une batean, basoa ia desagertu egin zen, edo gutxienez guztiz aldatuta gelditu zen.
Nire testamentuan argi eta garbia adierazi nuen. Lurralde hauek Nafarroari eta bere izenean Nafarroako Foru Diputazio Gorenari ematen dizkiot, honek mantendu ditzan bere ezaugarriak aldatu gabe. Egun, hori lortzen da oian kudeaketa integral baten bitartez, hemen lan egiten dutenen eguneroko lana denaren bidez. Moztutako enborrak pilatuta ikusten badituzu, pentsatu, kanpoko espeziak kendu egin behar direla, bertakoek beren lekua berreskura dezaten. Eta basoan, soilguneak sortu behar direla, basoak arnasa har dezan gaztetatin. Eta oreina edo orkatza bezalako espeziei babesleku eta elikagaiak eskaini diezazkien. Beste mendi batzuetan zuhaitzak mozten dituztela ikusten baduzue, pentsazazue basoa gaztetzen eta hobetzen den aldi berean, bertako baliabideak aprobetxatzen direla, azken batean herrien diru-sarrerak direnak. Lurtzoruan, bildugabeko egurra ikusten baduzue, ez pentsa basoan botata dagoela. Honela uzten da, basoak bere biziko naturalak izan ditzan eta animalia zein landarean itzen bizileku izateko. Hauek gainera, basoko beste espezie batzuendako elikagaiak dira. Basoan aurrak panelak irakurtzen ikusten badituzue, gogoratu natura parke honetako helburu bat ingurumena hobetzea dela. Eta gainera, basoan edo lorategian barna paseoan ari den jendea ikusten baduzue, ez ahantzi natura gozatzea bateragarria dela bertizko irautearekin, eta bere helburu garrantzitsuenetako bat hain zuzen ere. Ikusten duzuen bezala, bertizen egiten den oian kudeaketari esker, Ziga jaunaren iraupen ametsek eta bizitzaren magiak bidean aurrera jarraitzen dute. Eta ongi dakit, zuek bihotzean naramazuen bitartean, ni bizirik izanen naizela. Nire harimak eurian, lainoan, erreketan, basoetan eta animaliengan iraunen du. Eta gogoratzen hau zuen bakoitzean, zuek bertizko magiaren zati izanen zarete. Eta magia honek betiko iraunen du. Itzuli, zuen zain egonen naiz.